ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Atzaldeon, eta ongi etorri naiz irratian eta naiz irratirako egiten dugun irratsaio honetara, Gamerauntzia irratsaiora. Bakizue, ostegunetan Twitch bidez emititzen dugu hau, eta gero, urrengo astearte gauian, asteazkenerako gauian 12 naiz irratian botatzen dugu, eta urrengo ostegunean, txapa irratian 8:00. Orduan, entzule eta ikusle guztieri, eskerrik asko egotiagatik. Baita kontutan izan, hau emititzen danean asteartean, urrengo egunean ja izango duzuela urrengoan edo biegunetara, podcastak, plataforma askotan, eta bestela YouTubeko kanalian baita hau zuzenean ikusteko, bideoan ere ikusteko aukera. Eta besterik gabe, gaur ez daukagu Aritz gurekin, hau Lander, ze moduz? Hau partzaldeon, ondo, elegante. Baina, saiatuko saioari eusten, ezta? Aritz bari da. Bai, lortuko dugu. Zatzi dikogune lanagaz gari dikogule horre errealizazio lanatan. Eta gaur nola Aritz ez dagon, normalian azken aldian errealizazio lanetan egoten danez, betiko lez garik ondiokan gogoratzen zebanez, errealizazio lanak egingo dozko eskerrik asko gari. Hori da. Eta esan behar notzun, Lander, igual aste honetan jokatzerik izan dozu, edo bestela... Bai, zeetara jolastu duzu, bestela esan behar notzun, joko bat aipatzeko, eukidozuna buruan. Ez da gonian denborari askotan. Bai, ez da, zuzara goten da hor. Bitxu, egonaz jolasten Deus Exera, Human Revolutionera aportxu bet. Ez da, gogoaz hartu jaten, barriro nire joguri kutsunetarikoa dire, eta beti gueltetan ez horretara ez. Eta dekien ibilinaz, eta nahiko txu, paseotia. Borduen igual urrengo saioren baten edo komentetti ondo gongo zan. Ze moduz dekian, mobitzeko eta hori? Oso ondo da, perfecto. Igual zuke zaguaz eta jolastu dukiko zuz, ez? Bai, ez que enaiz gai, baina... Nik berez PlayStation 3-en jolastu neban, bere gara izen, eta orduen mando gazo itxutez. Bai, lehengo pertsonako jokuak oso zaiak itxegat. Oso. Deus Ex, nidoka lagun bat, piña, hemendik agurs bat, piña, doka lagun bat, pasau da bena Deus Ex, lehengoa sarra, bestia benik usto baiet, baina lehengoa sarra, pasauta dauka, inoril barik, eta ez dakizen bat talde, itzen dago danetik, ez dakizu. Ez que lehengoa kristena, barrio pasatako da, bide barrezi topetako da oran libiltzeko, pasada bat. Da pasada bat, Garaiaretan be, zelako aukerak, zabaltzen ziren. Ez dakitan, larogeita meretziko ero, da, Bai, ez da, larogeita mazortzi igual horretareko bat. Bai, buelta hartan da, eta jode, zaten dozu, zelako aukerak ematen dutzen, ez? Oine, igual, Cyberpunki esate zotzena, ez? Zebala bete, igual, sala benetako revoluzio bat, irautza bat egitea jugabilidadian, ez? Zehose gehiago eskaintzia, grafikoetaz eta horretaz aparte, nahiz eta nire gustatzen gatan, eta uste zuri bebai, baina falta motatzen da, ez? Olako benetako irautzatxo bat eukitzia joku bat. Hori, nire gustatzen ez da, honek immersive sim dizenak, simulagailu immersibo honek. Da nik espero noan Cyberpunk hori zebera eseti, ez? Hori, baina mundu irek izen edo. Ordu, ez da belez bete edo agintzen ban hori, edo mentxen nik espero nebana aginduko bana, Deus Exera bueltan, eta listo, ez da gara zuri. Cyberpunk bixan arkainiero eskatzen duten laguntza. Olako kolaborazio bat, Bai, ondo gongo zan. Neikoa lan eukiko da behin Need for Speed bezalako frankizia bat montatzen. Esaten dut, dagolako danetik, ez? Baseuan bideo sars bat, azte honetan gogoratzen ibili naizela, sekero komentatuko dugu joku bat, ez? Ontsa albistea, lehenengo albistea ez dala, así que ez dugu asko itxengo, baina Need for Speeden, ez? Ja itxesien txisteak. Need for Speed noche, Need for Speed dia, Need for Speed quita miedo, hola, iztagia zan, gehiagi, ez? Bezala etaratzen. Bai. Eta bueno. Ez dakit, eta alatabe nik azkenengo nik kriston itxuran ikusi dutzat. Azkenengo Need for Speedari buruz nabil. Bai, trailer txu erakutsi dabe. Egiz izan nik lehenengo irudizetan olako zelsadien edo estetika, ez da itxez, anime edo holan gehiagoekiko bala espero neban. Azken nien nahiko estetika errealistideko gero efektuekaz eta holan, ez? Grafiteruek eta holan. Baina etxura nahi deko lan dabe, niri guztiatik ikusi dugune, da bai emoten da gola. Ni oso salia izan naiz baita, Underground eta hortara, bai. Ziberlekuko garaizetan da, tope. Most Wanted eta Hot Pursuit,
2 eta 3 bai, eta bata eske nik ez dut danetan isa. Gero lagado denbora ja danak iguala zirenean, ez dut Hori da, ibili, baina. Bai. Eta gero aste honetanik ez dakit ezagutzen duzun Moonscar. Bez? Moonscar, bada, apartado grafikoak asko gogorarazten dau Blasphemousen antza bezala dauka, baina jendeak esaten dau gehiago dela Dark Souls bat biden ero, golako zehose. No, bai, ostras. Orduan, ez dakit zer esan, ez dut probatzerik izan 5 minutu baino gehiago, baina, bueno, itxura politxa, biztazoa joteko aukera baldin badukazue, hola xe. Eta nire aldetik, hasiko nitzake albistekin, ondo baderitzozu. Guazen aurrera. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Eta Lander, gauzatxo bat, hasi aurretik, albistearekin. Need for Speeden sagako milioika joku eta orain, CD Projekt egitera doian joku horrekin eta buruan, honegaitzik, justo albiste honegaitzik esaten eban. Eta lagatzen dut azten. Bai, ez da, asko espero edo, faltan bota dugun saga bat hor bueltan da, igual antxine PlayStationeko garaizen PlayStation 2ko garaizen jokupila eukitzen bazen, eta astute geratu da. Baina, bueno, urrizen gauz ez, gau beltza edo harimen gaua iristiar dau, eta horregaz, beldurrezko bideo jokuek diren nagusi untxe momentuen, bai atxo eta bai geur, untxe komentuko guzen gauzagaitzik. Baina, bueno, atxo bertan, beldurrezko saga benetan berezi baten itxuleri ikusi gendun, Konamikoan Silent Hill ospetsuri buruz gabiltza, eta hori ez da, zelako etorkizunukiko da ben, ezagutu gendun atxo, hainbeste urtez galdute ibili hostien, desagertute ez, azienengo aztakizien izan, dun por edo aztakitxolako batzan, espaldikoa, 10 urte baino gehiago dekoz. Orduen jentiek, batez bezaliek ez, beldurrizko joku mitiko honen saliek batez iratzen egode ziren. Ze ikusi dugu bestalde batetik, ez, beldurrizko jokuek izan ingerra hartu da bela, batez amnesia eta olako akaz, ez, beste olako perpizkunde bat eukideu generoak, baina Silent Hill astute geratu da, ez dugu ikusi ez. Baina, bueno, etorkizun nahiko oparoa eukiko da bela moten deu, itxura batian, eta guazen zagutzen, ez? Bentsat, hausart etorri, ez, adorez bereta. Bai. Filtrazioak eta zurrumurrok egon dire ja tempora paspalditzik, eta egiz izan, nik ere espero betetzi eta beten dire danak, ze horren beste joku dauz, Konami isilpin egon ez, Konami berak beste dauz ataten, ez da bagarri Silent Hill, berez, ez da garatzen apenas jokurik. Horren beste aurkeztie harritxeko aitzen da niretzat. Baina, bueno, lehenengo eta behin, handizena komenteko dugu, ez? Silent Hill 2 Remake. Segurenik sagako jokurik maitxiena da, berez izena bai, ez? Jorratzen dauzen gaize gaitxik eta. Baina, bueno, zurrumuru danak esan dugun moduen egiazkoa dire, ez da arduratuko Konami hau garatzi ez, Konami ez da arduratuko joku bategaz bez, beste estudizio batxori paseko txiz danak. Eta kasu honetan, Silent Hill 2 remakeen kasuen, Bluebird Team izango da garatzaile, Layers of Fear eta The Medium ongitxi kaleratu dizenak, eurek izango dire garatzaileek. Baina, bueno, japonerrakaz be elkarlanak ingo da bez, ze Masahiro Ito dizenatzaile originala, eta Akira Yamaoka musikagile mitikoa Silent Hillekoa bueltan egongo dire, remake honetarako. Eta ikusi gendunez izan, trailer cinematiko bat. Egiz izan, ez teko itxura ikusgarri zebez, berak trailerrak, modeloak eta arpeizek eta keiuek eta ez da osonak emoten. Baina, bueno, onjoko ez teko argitalpen datarik, orduen luzerako doala pentsi aldugu, eta ia hobetzen da bezen kontu honedanak. Ez que asko eskatzea da bezala, ez? Nire ustez. Zaten dut, ez dago eginda jokua, eta ia eskatze gatu Bai. preview oso potente bat. Ni logika gehiago ikusiko notake, asaltzia zedoken buruan o nolako jokua nahi da egitea, ez? Azkenean, grafiko preliminar batzuk erakustia baino. Bai, hori zalantzari parik, Kontu eba hori, Bluebird Teameri bera izaten jako, grafiko onak egiz launen jokuek, baina gero alderdi batzutan, igual motz geratzen dizela. Eta igual Silent Hill honegaz, pilurro hori dago, ez da, orokorrien. Baina besteri parik, azkenien jarraitzen badaben joku originalan, kirotzi ez, etxaizek historizoa, ez teki lan askorik enbiarrik, joku politxatoteko. Bai, hori izan dago moduen, ez teko argitalpen datarik, plataformak bai zehaztu da bez, PlayStation 5 eta PC izango dire, Steametik, PC-in kasuen. Baina etorkizunien plataformak gehiagoten estreneko dala komente dabe, orduen
kontsolan aldetik esklusiboki PlayStation 5eko argitalpena izango da zikera baten. Aurrera ingo dugu nahi baduzuen, ze hurrengo joku igual izan da nitzako interesgarri zendatanatatik. Silent Hill F da, estudizioa nahi oso ez ezagun edagiz izan, Neo Boards Entertainment da, Taiwan darrak dira. Eta egiz izan, oinartien Resident Evilen bakarraken da belan, eta ez estudizio nagusi moduen, Capcomeri laguntzen ibili dire, Resident Evil bin remakeen, 3. remakeen, gero Resistance eta untxe urtean Reapers multiko jokalarizek eureken da bez, baina, bueno, horrek bigarren mailako Resident Evil etizela esan aldugu. Eta Silent Hill bereziz izango dela moten dugu, ze normalien girotxi beti zen da, herrizka estatu batuar bat ez, askotan olako madarikazio indizoakaz eta olako gauzakaz. Kasu honetan ez da olakorik izango, girotxe Japoniarra aukiko dugu, eta 60ko marka dangan da. Trailerra oso bereziz izen da, olako benetan biurre eta arroio txarra moten da baina. Segaitzik, antzadanez, gidoilari izango da Ryukishi 07, askok ez duzu ezagutuko, baina novela bizual ospetsu askon arduradune da bera. Eta horregaitzik saliek nahiko posik dauz, bilurren kutsu hori mantentzeko batez be rollo japoniarra gazez, nahiko fitxajea proposa dela moten dugu. A ber, trailerra ikustea gomendatzen dut pila bat. Kriston itxuria dauka. Bai. Eta rollo txarra moten dau. Eta beste zuk esan dozuna, estatu batu arretik asko urrintzen da. Eta guztoga pila bat estetikoki bai. Eta ez da asko erakusten, baina gogu emoten dago gehiago ikusteko. Bai, hori da. Gara zuzkertzen da hori girotzi aldatzena, uste dut nik Silent Hill bitxik bat ez be, beti indabiela hori ez da, rollo hori jarraitzu gure izan dabe, eta estanketa geratu dire, orduen ondo dago Silent Hillen marka honegaz beste nonora bueltetia, ez? Bai. Bueno, hau Silent Hill... Nik uste dut, ikusten da ez, daukela buruan, inbio dugu, betiko publikoaren zat, baina saiatu behar ez dakit, IP hau bihurtzen, ez dakit, beste joku bat, urrengo markadan funtzionatengo da gena, eta izango dana, geratuko dana, izena, ez dakit. Bai. Beste bizitza bat emoten bezala, ez da biz gauza berdinari bueltak emoten. Hori da, alde batetik bai, zer remake hor dago, ez da, baina gero eskertzen da beste bidatetik jarraitxe be, bai. Egiz izan, nire honek Silent Hill F honek gogoratu uste piloa, Forbidden Siren, lehen komente dugu Telegrameko taldien, dizela PlayStation 2ko kirotxe japonerreko joku mitiko batzuk, eta falta motan dira olako jokuek, oso bereziz izan, eta espero dut honek bideo bardine jarraitxie. Aran dago honetarako behitxera honen bierko dugu, esteko argitalpen datarik, esteko plataformarik, orduen suposatxeot luzerako jongo gala. Bai. Joku egaz jarraitxute Silent Hillekoakaz, Townfall deitzen da bat aurrengoa, hau Annapurna Interactive indie argitaletxe ezagunen esku egongo da, zehazki No Code deitzen den estudio eskoziarragaz batera ingo dabe. Eta ez dakigu askorik, trailerra ikusi dugu, itxura nahiko ona dekola, baina sinematikoa izan da orduen ez dakigu ezer berez jokuri buruz. Game Boy baten itxurako telebista zar bat, ez? Hori da. Baina kolorik eta holan zela jolasten daben momentu batzetan txukune da. Gero igual jokuek ez tekola zer ikusirik horregaz, ezin zara fizio horretaz, bez? Baina... Hori izan bierra dau, zurrumurruetan agertzen jokuet, Silent Hillekoa, atalkakoa izango zala, kapituluko egongo zana. Orduen, Annapurna egonda amentxe barruen, segurunik hau izango da. Orduen, hori, ez da, Resident Evilegaz ikusitxeko baten bategaz, adiz, Revelations da lokakaz, atalkako formatu jarraitzen bala. Interesgarri zen leikela, edo The Walking Dead jokuetan, ez? Nahiko interesgarri zen leike, eta ia sarritzen da ben honegaz. Azkeneko jokure paseta, Ascension deitzen dana, hau da seguruenik kitxien intereseko dabena, ze eurek aurkeztu dabe, streaming bidezko esperientzia elkarrera gile moduen. Antzadanez, trailerren ikusten danez, Twitch moduko formatu bategaz hor erabakizek hartzeko adalako izango da, orduen, nahiko joku berezi izango dela moten dugu, 2023ko aurkeztu dabe, baina segurunik tanan artien txikizina izango da. Bukatzeko, Return to Silent Hill, aurkeztu dabe bai, ez da bideo jokuet, filme bat izango da. Egiz izan, bihurrezko jokuen artien filmerik onenetarikoak esango dugu, edo betxete ikusteko, ikusten izen dizenak, Silent Hillenak izan dire, orduen, interesgarri izango dago jarraitxe be bai.
Baina, Silent Hill itxitxe, lehen komente dugu ez, beldurrizko jokuen beti edo egunek dizela, Bai. eta zesan dugu, gaur gabaz, Capcom edatik Resident Evil zuzeneko aukiko dugu, 11etan uste dut azten dela, oso kerrespan hauen. Eta bertan zikusko dugu, segurunik Resident Evil 4, Resident Evil 8ko DLC-ek, eta ez ustekoren bat bai, segurunik. Ez da filtratu gehiago? Ez da zer erakutsi. Bai, eski horren beste joku dauz Resident Evilenak, dala edo... ez da besterik, horregazengo dabe da, listo. Bai. Ez, bueno, filmari buruz, ez dakizuk ikusitxa dauzkasun aurreko biak? Nik lehenengoa degot ikusitza bai. Nik bai, lehenengoa. Hor lokaleko hartzalderen baten. Eta bueno, ez dakit, naiz oso fana, gero beni jolastu neban, pixkat, baina, karo, esan, lagunen kontsoletan, eta ez da berduina, ez? Azkenean zukartu jokua osori pasatu. Eta, baina bai daukate, osea, kutsuna bezala gogoratzen dut, pixkat erakartzen hau, baina egia da, ez dela bez, ez dakit. Ez dutela experimentatu hori, ez? Ba, igual filmeari kasu handirik egiteko. Azkenean, etxaiak eta oso berezia di, Bai. Eta filmien sartzen izan, hori, ez da oso... Ze bai, sartuko dugu referentzi moduen edo omenaldi moduen, baina ez diren horregon bierko berez, bai. Bai, zentzua be, ez da guzti zuzena. Ez que, bideojokutan oinarritutako filmei buruz egin leike be bai, espezial bat, batez ere oin edabiztela irtetzen Sonic eta Mario eta honedanak. Eta, bueno, ez da, Pokemon kontsideratu leiken, bideojokutakoa ero anime batekoa, ose, baina ba. Bueno, bai, ez da, ematen jokuetatik jaizo da, orduen. Bai, oza, Pokemonen lehenengo funtza jokua da? Joku biz izan, bai. Tori Game Freakekoak izetez, ustat zirela aldizkari bateko, makete tximela, edo durek idazten bila aldizkarien bat, baina gero jokuek jaizo ziren, bai. Bale, ba hori. Ez, eta esaten eban, badarela, neri, por ejemplo, bai dare batzu pilo guztau jatenak, eta esango, neri Prince of Persia pilo guztau jaten. Eta hori Prince of Persian sali izen da, eskertzeko esan, besterik barik, esan kompliketan. Esan oso Disney, hola, pizkate izan zeikien, ez dakit, pelikula berriak, nahazte zien, sarran toke bat baseukan Aladin, ez? Olako kutsu bat. Este ban ese oso gazbi esaten, baina, jo, netzate pelikula neko boro bila esan. Hori da, esan ikustu. Esperantza gutxikin joaten basa. Bai, ez da. Osa, baina esan gutxu, badoz jokuek, nun filme bategaz aldozuz edatu edo zabaldu, ez? Prince of Persia bat adibidez, akzinozko eta aventurasko film bat ingo zu hortik, eta ez dau besterik. Osa, nik uste dut, beste inok ez pala gure besterik hortik. Orduen, bete bien. Bai. Bueno, gero ese paseo esan, ez? World of Warcraften pelikulakin. Berandu iritsi zen, no? Ez dakit. Bueno, nere gaitik pasatzen gai, ja? Pasatzen dugu gaiz. Bale, beste bat da, Nvidiak bota da bela pelotazo bat, ez? Oin dala aste batzuk, RTX 4000 seria orkestu ginuan, orkestu zeben Nvidiakoak, eta guk hemen komentatu ginuan, eta komentatzen ginuan, basebiztela etaratzen, eta gainera benetan presio potoluekin, ez? Eta oin, azkenengo egun hauetan, egonda polemika txiki bat, 12 gigako RTX 4080 modelua, zeren bi, ez? 4080 ez da gitzela, esan, kategorian. Izen da pena edo, bai. Bai, zeren bi modelo, ez? Zeuan 16 gigakoa eta beste bat 12 gigakoa. Esate zeben, 3 etarako zebela, eta bat zan bi bersiño. Azkenean, bersiño txikiena, kasu horretatik, ez? Bietatik bersio txikiena ez da bela kaleratuko. Eta, bueno, jarraituko dabe, 16 gigako modeloarekin, ja, 280 tamar kalian da, eta hau, 280, irtengo zan, azaruan 16an. Eta, esate zeben esan hori, nahazgarria dela, jendian azten dela bi modelo kategoria berdinakin, daukanean. Ez da horregaitxik. Ez dut uste horregaitxik danek, nik uste dela behixau zerbait ekonomikoa, edo jendiaren kejak, edo euskalo. Baina, desde logo, izenean ez dago bereziki liorik, ze ja bada bastante liosoa, ezagutzen ez da ben batentzako. Hori da. 1060, TI, 1080. Gero fabrikatzaien izenak, ez, bestie. RTX, bai, zein da... Asus, ez dakitze, bestia, venga.
Bai, ez, 30, 80 tei bat da, 40, 60, baina ez da existitzen baina gehiago, ero 80 baten parian, ez da egit, ez? Azkenean kriston liua da, berez izatez, pixkat irakurri biozu, pixkat enteratu Eta hori Nvidian izendapenak errazena ditzela, ez? Gero jabazozen AMD-era edo horri beste ligoa da, osake. Bai, ez? Da pixkat, Intelen i5 i6 hori, ez? Azkenean, zenbata gehiago beto, baina. Gero ez da la hola, bez? Ez, generazioak asko afektatzen da, hori da. Baina orokorrean jendia horrekin geratzen da. Eta, bueno, ja da, ez, fabrikatuta esango ditxue, ez dakiguna da, izena aldatu eta kaleratu ingo ditxuen, osengo da, baldin badauzke, ez, ja desarrollatuta, garatuta eginda txartel horrek. Ikusten izena aldatuko txila, besterik parik. Berroi 70 jarriko dutxie, eta aurrera. Seguro. Eta pista, bai. Bai, segun, ez? Zetan sentatzen den, azkenean diferentzia errama baldin bada, zehoz egingo da, Ez? Normalian izen diferentziak eta bizaten erlojua edo errama edo... Bai, hori da, karo. Ikusiko dugu. Eta gero, bueno, AMD eta Intelen arteko kompetentzia ez dakit, hori, sano hori, ez dakit zela ditu, porque azkenean edana presioa gora doiaz... Bueno, Intelen aldetik ikusi dugu, ez, bentset sartun dizela grafikan merkatuen, eta, bueno, eso zer aldatuko dagoen edo ez ikusteko dagoeneko, sartu baina zirein. Ojalá, lortzen badaben, baina... Bai, ez, azkenean, eskaintza, eta lortzen da baita, emaitzak edo presioa pixkat hobetzia, ez, guretako. Ze azken 4-5 urtetan ez dau konpensatzen iaia grafika bat erostiak. Edo... Bez, benetan ez, eta hola dago jende pilo bat, 900 seriakin, ez? Nvidiako 900 seriakin jende pilo bat dago, eta generazio hortan geratu dana. Hemen bat, aritz beste bat, ni justo erosine balako 1080 bat, baina ez tala beste munduko ez. Eta hola, xe. Baina pentsatu ja gaiala gutxienez 3 edo 4 generazio atzetik. Bai, eta hemen aguantetan da, ez esango dugu. Bai, baina hori da, esan dute, igual behar dana ez da egiten zabiztena. Ikusten ez. Merkatua. Hori da, eta ikusten duzu Steameko hardware honek inkestak eta dana dauz zeintzan grafikie, 1060 bat, edo lakoren bat zan gezin erabiltzen dana, edo 2060 edo ez dakit. Orduan, esango txuk, inok ez da erabiltzen grafikari potentiena, horrek aparte dauz, gitxi batzuntzako, eta... Hombre, hori da, lana egiten da bena horrekin. Ba, izan leike kalkulotan, ero izan leike edizioa, ez, bideoko edizioak, eta holako gauza, baina hortarako, ez, renderizatzeko, edo kalkuluak egiteko, normalian erabiltzen da jendeak, enpresak, eta gero bestela ja daukuzu mineruak, kriptotxamponak, eta gauza horrekin. Baina bestela, erabiltzaile normal batek, ez baduka dirua soberan, ez da horretzen hori. Hori da, 4K 60 FPS ray tracing hori oso kitxik eitzen da, hori konboa. Normalien gehiago gaben gauz, 1080 asko jota 1440ko bereizmenera jolasten, eta 60 FPS edo gitxia bera, bueno, ez da besterik, osea, ez, beti ordenagailu munduri beti zen jako, grafikorik onenak tekienak amen dau, ez dakizen bat, nik uste ez dela realidadea eta netari dauela, ez, apur bete bakoitzak aldabe modu jolasten dugu, eta moldatuz, eta hori da onena ordenagailuna, zalantzari barik. Bai. Aukeri motu dutxule, ez? Gure duzu emulatzaile bat hartu jokusar batena eta jolastu 4K, ondo. Baina igual gero Elden Ringera, 1080 jolasten duzu, eta ez tekuzu inongo arazorik. Ez? Ez. Eta gainera ez dakuzu beste aukerarik, momentu honetan. Bez. Bueno, komentatzea, azaroaren 3an, AMDek RDNA 3 teknologian oinarritutako txartel grafikoak aurkeztuko dituala, ez? Notizia bezala. Eta, momentuz ikusin behar. Benetan presioak nola aterrizatzen da modelo guztietan, eta ikustia realitatea zein dan. Ze ez da bemoten asko aldatzen da. Ni bigarren eskuko merkatuan baina beli ikusten nahi adidez, 1080 teiak eta 250 eurotan saltzen, eta hola. Baina ala eta begabiz hitz egiten, oin dala 3 generazioko txartelei buruz. Hori da. Horregaz konpontuko zarela da hasta la horren presio txarra, bai, baina gero bigarren eskuko ezen da jasen bat erabilidan eta hori be kontuten hortxiko da, ez, azken pinen. Ez abiz txartel barri beterosten, ez dakit.
Justo horre, txatien komentetan deutazin zudupek, ia Steam Deckak ze txartel grafiko dekon. Da AMD-na, bai RDNA, baina kasu honetan bigarren belaunaldikoa, APU moduen, oza, ez da Hori da, grafika... APU-a da CPU-a eta grafikua GPU-a dare txipe, kontrolatzaile berdinean. Hori da. Eta momentuz nahiko ondo, portatan Neiko, dabil. neiko, ez da, soluzio humila da, baina, ez da, ondo dago optimizatuta edo, eta nire ustez bere lana egiten da, bai. Jo, lehen, Uncharted lau egonaz probetan lehen, atxostren ezala PC-en, eta jo, oso ondo da, osea, Steam Deckan eta arazori pari mobitzen. Bai, hori da, Van Gogh izeneko, ez, GPU-a, eta tita, nire gustora, eta ikusita, ez, zein da arazoa, bera GPU-a, ze, karo, aurrekoan egon nintzen, ez dakit paso notzuen, bideo bat ikusten, nola tipo batek itxesoan, alde batetik, swap memoria onditu, Steam Deckari, eta gero emote zotzen, VRAM-a igotze zotzen, klaro, esan dugun bezala, CPU-a, kontrolatzaile orokorra eta grafikoa batera dare. Orduan, kentzen jatzun memoria baten dako, bestiari emoten jatzu. Ados, orduan, karo, itxese bana zan, giga bat bakarri dauka, VRAM Steam Deckak momentu honetan, eta laura igotze zeban. Oso goitzi dela, karo. Bestiari kenduta, baina pilo bat hobetze zeban zela da, velozidadia cyberpunken erabiltze zeban. Eta kristonetako bekuntza itxesotzen. Orduan, gauza asko be kapatuta dare, osea, erabileratik. Nere ustez, ganorazkoa da, Steam Deckaren... Hori, azken dira oskapeta bai, gero esemotuko zue, eta baterizik ondo aguantetako, dana pentseta buruen, ez? Seguruenik alko da hobetu, VRAM-a izan giga bat oso gitxi da gaur egun. Gaur egungo dozein txartel grafiko lautik gora edo askoz gizadeki, orduen. Onbidean hori, berrogei laro eta marrak, badiro, gota lau giga deko zola gozuz, ez dakitzen hau seguruen. Bai, salvajada bat. Igual oker baina ezen kasurik. Ez, baina, ja amaseiti gora, ez? Bezatzen duzu, dare gauza batzuk. Eta, jo, nik esatutena da, Steam Deckak balio dau, berak, txartel grafikoak, oindaren txartel grafikoak, aurreko generazioakoak, baina, gutxiau. Desente gutxiau kasu batzutan. Katxarro guztiak. Ez? Eta ia, ondiokan, ibiltzeza joku nahiko berrietara, esan dozun bezala, Unchartedekin, normal, ondo, begia resoluzioa ez dela beste munduko ezer. Eta hor, Maulerrek ez, komentatzen dau txatian duitzen, haber bada, merkatuan jokori txartel grafiko berria justifikatzen da benik, ez? Lehen bazien, Doom 3, ero Crysis, ero olako jokuak irtetzen ziren, eta esotzu mobitzen zure ordenagailuak. Eta hor bai, ia eskatzen zotzen, ez? Erostia txartel grafikoa, ni goratzen naiz, nire garaian, GTA San Andreas izan zala. Bai, Nire ja, eso estana mobitzen. Bai, ez da gizien bat urte dela, ja. Lero gita mazortzi, izango da hori be. Eta bai, GTA San Andreas... Bai. San Andreas zingo da 2000 iru edo? Iru lau, bai. Bai, ez da git. Azkenean, irutik ni danetan ibilin ez, ez da. Eta bai, badare azkenean, ez? Bakitza doko hori, salto generazionala, baina nik uste momentu honetan, era jokuak iten da bena neiko kontuz da biztela. Hori da, bai, zein da negoera. Eta etxakoeko meni jendiak ez jolastia. Bai, batez be, kontsolan arire, ez? Mundu guztiak izan da bat ezero PlayStation Box bat edo Xbox Series bat, ez da uselako bat, ez be? Garatzaiek da biz, ez? Belaunaldi arteko joku horrek eitzen, oinoko, eta orduen, PC zar bategaz, zar bat, bari, nirien kasuen 7 urte dekoz, azara modatu gaur jokuekaz, modernoan akaz, orduen. Badagoela jokuren bat hori, hau justifiketan da bena, txartel grafiko barrez erostia. Nik uste desetz. Lehen komente gure, espasun gure... Espasun komente gure joku, oza, jolastu gure laukara, ez duzu bihar besterik. Ray tracing, lauka, ez dakiz, eta holako, pijadiak esaztian nahi bozu, bai, baina bestela. Hori da. Altzara modatu, lasai. Igual, eskatuko da bena ja grafika aldatzi ez dakigu goineko, ikusteko dau, baina urrengo joku izango da, komenteko gune albestegi zen. Ez asko eskatuko da belako, baizik eta igual urtengo dale esametik 5 urtetara, hor ja bai eskatuko duzko gehiago, ez? Ze, bueno, elektronik hartzekoak Sims frankizia ezagunen aurkezpen bat inbien, inda bengo hastien, berritasunek iragartzeko. Eta bertan, iragarri dabe, Sims 5 izango dana, ez? 5. atala.
Hori, komentu dugu moduen ondino argitaratzeko asko falte da, ze erakutsi biena oso gitxiz izan. Project Rene deitzen dela komente bien. Eta, bueno, pertsonalizazioa izango da nagusi. Ez pi esan Simsek eurek erakutsi, modelorik eta azpin erakutsi, orduan, benetako atal grafikoa zelako izango da ikusi barik editzu ginen. Baina bai egon zen erakusten, zelako hobekuntzak egongo diren, gure etxien, gure altzairuen eta mundu guzti honen, Simsekin lotute dagoen mundu guzti honen, konture ez. Batez begongo dire gehikuntza modularrak izango zirenak, modu batera, ez dut uste holan izendatu bizenik, baina azken batin hori izango da. Adibidez, aldo sortu hoge batez, eta elementu desberdinek aldatzen joan zure gustura jartzeko. Edo testurak aldatu, kolorik aldatu, hoge buru aldatu, kasu horien kasuen, olako gusak ez. Baina hau izango da antzan, ez? AutoCAD Simulator, ez. Vale. Borti junde, baina segurenik sortu alizen barik, ez? Jokuek emoten txunegaz eta listo. Baina lan dabe, asmoa da hori, ez da? Bizitasun handizen moti, dinamikotasun asko moti, eta zu gure dozune sortxie. Batez begraziz izango da, multijokalare aldetik eitzi dau, ze elkarlana sustatu nahi dabe, eta orduen, erosteko da sortzeko aukerie, laguneka segongo da. Orduen, normalien zubagarrik ibiltzaren ordu piloa galtzen ez, dana txukundu antolatu gurien, boin laguneka zeitzeko aukeri egongo da. Hori da, iguale, interesgarrezenetariko aipatu da bena. Horregaz batera bai, joko gurutxatu izango da beste berritesun handizatako bat. Ze momentuz ez da bez plataforma zehaztu, baina PC eta gailu mugikorretan bai egongo da. Eta orduen bertako jokalarizek elkarrega salko da jolastu. Azken batien, gaur egun horretara pideretute dauz joku multu jokalarik eitzenak, espero dugu bentzet hau betetie, eta Sims holantz izango da. Eta, bai, hori da. Ez, komentatu denean, baina, bueno, gero igual, nabile zuri jaten, esaten dut, Sims lau, ez da bezan doan izango dela? Bai, aipatu bihin aurretik, eta oingo aztien izan dena hori, doakoa izango dela, bai, jarri dabe, Steamen, eta PlayStation kontsoletan da, Xbox kontsoletan. Baina dagoena da, oinarrezko joku edoan, ez? DLC guzti segaitzik ordainuen behar da, eta asko dire. Baina, bueno, jolastu gure basun Sims labora besteri parik, oza, ez basun gure ikusa zehatz bat, bastakitxe, mutxez matez, baina, bueno, ez badozun garbigailu bat gure holan oso zehatza, ez tozu ordainu behar. Originen ez dago? Origin, untxe momentuen, eak bere, jazta existitzen Origin. Oin, beste modu batera deitzen da, eguneratu indabe aplikazioa eakoak, suposatxe tortikako dela instalebe bai. Antzadan ez arazoak moten da, nik ez probe bertxino barrize, baina arazotxu nahiko moten deuz, Ba, eta nidokat Origin aplikazioa. Baina, seguramente sartzen mazaren eguneratu ingo da, ja galdu. Vale. Ados. Bueno, galdu ez, besteri parik. Bai, ulertzen da, baina desagertu ingo da, eta beste zerbait agertuko da. Hori da. Baina, bueno, Steamen dau, nik uste tortik bajatzi dela ni Steam oso salienaz, beti egomongo tonegaz, turratxu, baina Origin baino hobeto, bai badauz, Origineko arazoak eta baina nire bada. Batez deskarretan daula. Bai, nik ez dut eukiola, esperientzia txarri, baina bai, azkenean 500 plataforma eukitzia besta inerosoa. Eta hortarako badago ondo Go Galaxy, Google Games Galaxy, ez dakit ezaguten dozen, baina... Bai. Bai, oso gomendagarria, ez? Kontatzen dutzula hainbat eta hainbat store dana batera, zure liburutegi guztiak. Nik adibidez horregaz ikutxe dut arazoa, urten etxeate kontutatik. Danetatik? Gogetik ez, baina beste danetatik bai. Torruni bineaz bidaz, barriro sartzen, bakotxien... Ondo da, berez aplikazioa ideiona da, eta guzti deat, batez behi gogeko aizen da. Estimen hostien horren atzik. Baina, bai, gero badoz beste launcher batzuk, irugarren beste komunidadek einikoak edo, ezta? Steametekan ikusi dugu moduen hau, Heroic Launcher edo beste bat dago, bai. Eta horrek azken aukera barri negoten dutxu, modu erraz batien plataforma desberdinetako jokuek leku bardinen eukitxia. Bai, zuk esan desuna, bera gok, bera da, etikoki nahiko denda txukuna moten dago. Bai, CD Projektena izin arren, bere arazoak eukin arren ez, azken finen, baina aukeri moten dutxu hori ez. DRM-ean filosofia eta guzti hori. Hori ze da. Hori beti izkartzen da, gogen erosten duzun jokuet zurie da berez, aldazu, behin erositzi aldozu bajatu instalatzaile eta gorde zure ordenagailuen besteri parik, beste kasutan ez da holan pastan ez, joku instaletan duzu, baina ezin duzu instalatzaile bera deskarga orduen, desinstaletan duzu moduen edo ordenagailu aldatu, barriro deskarga biherko zen duen.
Goge aukerari moten deu, eta eskertzen da, ze gaur egun geroz eta DRM gehiza dauz, geroz eta piraterien kontrako programa gehiza dauz, kalte eitzen dutzen da jokalarizeri, legalki erosi da ben jokalarizeri, orduen, Ba, egoti plataforma. da piraterizian kontra, eta gero azkenean beste gauza batzuk be galarazten ditu, askotan legala dienak. Hori da, eta batez be azkenien kalte jokalariza, erosi da ben jokalarizeri ditzitxie. Ze beti egon DRM hori saltetako, edo apurtzeko moduren bat, eta egon dire kasu piloan nun joku pertsino piratatara hobeto jolasten dan, edo arazo gitxi haugaz, originalatara baino. Hori da, piratetutako pelikulen paradigma, ez, betikoa. Zan, zuke alkilatzen zinean pelikula bat, eta ikusi behar zinean, hasieran esate zotzula, hau kopiatzea ilegala da, ez dakiz eta tal, eta gomia zinean, 20 segundu hori ikusten, eta en cambio, pirateatzen bat zinean, ez dago esun hori ikusi beharrik. Hau da, zerbitzu hobia zan, pirateatu gabe baino. Hori da, zalantzari. Nun zeban abantaia. Bai, tamen barrein pasatzen da, launcherrak aseta, ez da, launcher bat ondo bado atxun, ez duzu arazorik eukingo. Baina betikoa ez, baten batek txarto funtzionetan bado atxun, eta joku horretan sartu gure dozu, eta zindozu edo da nadalakoa, bazenien errezena zer da, bajatxie exe bat piratie, eta horregaz abaieraztie besteri parik, joku erositxe eukinarren. Bai, guztiz ados. Bueno, azkeneko albiztetxu komentu gureko neban, oso joku txiki batena da, baina, bueno. Gaur probedot, F0 oinordeko bat izango dana, Aero GPI zadeitzen da. Dala tipo batek sortu niko joku bet. Eta asko guzti dazte egizizan, ez dakitzu F0 erabili bazaren tamien, igual? Bai. Ez dut ikusi, ipini dozuna, Gamera Untxia Telegrameko kanalian ikusi dut ipini dozula, bai? Eta albiste eta guzti, eta dana txukun, baina ez dut euki aukerarik irakurtzeko ikusteko. Lortu deu jokagarretasuna igual esetie, oza, da F0 geisa holantxe, berez. Baina, gero, gauza interesgarri pila deko, adibidez, oinoko prealfaga da, aurrealfaga da besteri parik, Kickstarter kampainia biarrezi deu da oinoko diruen bile dabil, da ez dakiz zer. Baina demora jolastu leike, eta oso ondo dana, zirkuitu mota desberdin piloa, gero editoria gaitxuko dugu ganera, jentiek beranak sortu alizeteko, soinu bandi kristona da, Mairon, ez dakiz lan daitzen da, tipoa. Dik ezagutzen eban, zebeste indie joku batzutako musikagile izen da, eta holako soinu banda kaineroa da prestetan deuz. Orduen, oso ondo... ikusten eta, bai, grafikoki bentsat, azierto, ikiston itzela emoten dago. Bai, igual, zirkuitutako ondoak eta dauseniko simple, ez teki beste zer. Baina nik uste dut, eraiki da benagaz, horren ganin sortzen jarraitu ezkero, oso joku txukun urten aldala. Baina oso arkadea da, espazioko, eta, bueno, badauka, bere xarma be, bai. Nire gustatzen gat. Bai. Ia, oinoko, ustot, 70.000 euro inguru eskatzen deuzela, Kickstarterren, eta ja 50 piku edo junda, 27 egun faltan deko zela. Orduen bai ala bai lortuko dugu hori, finantzaketia. Eta ia, oso itxuruana, niri bentsat pila guztia da. Oso ondo. Bai. Horize, urrengo atalera saltetan dugu nahi badazun, honegaz be... Perfecto. Desentetxu dugu gure horra itxeko. Oso ondo. Analizia. Bueno, eurreko saioan ez, bideojoko saliek sortuteko bideojokuri buruz hitz egin genuen. Zehazki, kode irekiko lanak izen ziren ardatza ez. Hala eta guztiz be, esan gendu moduen, beste modu bateko bideojokoak sortxieri ere ekiten dio, erabiltzaileen komunidadiek ez. Askotan zelan ez, bideojoko klasikoetan eta ezagunetan oinarritzen dire, euren proiektu horrek abizen jartzeko. Eta ez hori bakarrik ez, askotan jartzen ez, joku klasikoak, izen Mario, edo Pokemon, edo Sonic, eta bueno, nostalgiaz arago jaten dire, eta aspaldiko titulu horrek hobetu itxin dabez, edo hortik beste joku barrezik atatzen dabez, ez, klasiko honek, beste maila batera eramateko, ez. Orduen, zentsu horretan, era guztizetako ezustikoak ikusi ditugu, azken urtietan, mailan editori ikusi dugu, sare bidezko jokue, harina haue, berez tokiko multijokalariz eukitzen jokuetan, errealitate virtuala, batxutan, hori, ez da, saugarri eraberritzaile piloa gainatu biherrien, eduki gehiago prestatu izan dabez, besteri parik, maila berrizek, pertsonaizek, abilezizek eta alakoak, ez. Orduen, zentsu honetan apurbete olako geuzak endabezen jokuek ezagutxeri ekin nahiko netxon, oingo saioan.
ze benetan proiektu oso interesgarria dauz. Lehenengo hasiko lan eba duzuen, aipatu dugun Pokemon sagako Pokemon Uranium izango da. Nahiko joku bereziz ez, da RPG Maker XP tresnagaz sortu nikoa, eurreko saian aipatu gendun ez, RPG Makeren kontue, dala hori, ez da, RPG jokuen editore edo sortzaile moduko bat. Kontu da, kasu honetan, hartzen da bela Nintendo DS-eko Pokemonan atal estetikoa, eta horregaz, joku barri, guztiz barri baten da bela, ez? Tandor izeneko eskualdi ezagutuko dugu bertan, 180 Pokemon espezie dauz, batzu parreze dire, euren sprite eta ezaugarri propioakaz, ikusten da, ez? Igual ez dizela Nintendo originala mailara heltzen, baina oso ondo dauz eta egiz izan oso txula dire. Horretaz aparte, Pokemon originalak eta zarrak be badauz joku honetan, ez? Gero, betikoa, joko ofizialetan ikusi bako izaki motak kentziz gain, espezie motak bedauz, ez? Dire Pokemon nuklearrak kaso honetan, betiko, ez da, susko Pokemonak, urizko Pokemonak, kaso honetan nuklearrak dauz. Eta hauren gauzean berezi eukitzen da, ez? Zentzu honetan, ez? Igual batxetan modu salbajien, ez? Basatizen honen topiko duguz, eta hauren kontra etxiko modu eta izberdin izango da. Orduen zentzu horretan, paretasun nahiko txu gaitzen deuz. Lander, eta galderatxo bat, hau Nintendo honen inguruan zehoz esaten dauz, badakigu pixkat berezia diela, ez? Bai, karo, sprite ofizialak eta erabiltzen dauz lez, zizan desiz botatxien aspaldi, eta ja berez ezin dabe proiektu gaz jarraitzu, alan dabe, komunidadiek hartu nien dugu eta goetzen jarraitzu dabez, eta gaur egun, 1.2.5 da bakizien dauz, eta hau oin gitxi kaleratu bien. Bidizioan ikusko baduzu moduen, benetan itxura oso ona deko, niri adibidez, DS-eko Pokemonan atal estetikoa igual gehien guzti diatena da, etzen da bena batu bidimentzinoko spriteek eta irudimentzinoko lekuek ez. Eta oso itxura ona da deko, berokorrien, doakoa da ganera, PC-erako jolastuleke usteot Androiden dagoela bai, eta goze pila gaineratzen duz, orduan Pokemon baten gogokaz basau zen, perfecto da. Ja. Ez, esatotena, orduan, enpresa bat zebilen hau egiten, estudio bat, botasotzen zizan diziz, geratu ziren, eta gero komunitateak hartu, eta nola ez dan entidade bat, jarretu da egiten, hori da kontua. Bai, berez, komunitateak eitzen bala uste dut, baina, klaro, hori un webgune ofizialagaz, bestie, eta hori danak kendu biherzen bien, hauren kanala YouTubeko da, ez dakiz zer. Eta gero jarraitzu bien, aparte ez, esango dugu. Metro diegaz bebarrine pasezan, egon zan, proiektu, kaleratu bien proiektu bet, Another Metroid 2 remake, da Metroid bin fan remake bat. Eta kaso horretan bebarrine pasezan, joku osorik garatu hartien, ez peneukin inungo arazorik, garapena maitzen jun ziren nien, bidizioak ataten hasi ziren irudizek, ez, arreta piloarak hartzen, eta hori Nintendo ja zaska intzien, agur proiektu eri, baina gero komunitateak hartu ban, eta hori dabiz launtxarrak ataten, egunera atzen, gauzatxu gehitzen, olako guztak. Oso proiektu interesgarri direk izan. Oso ondo, bai. Txukuna, nik ez da jolaztu Pokemonera. Ni ja beste garai batian arreponin joan. Eta jolaztu pixkat, ibili naiz lehengo tarata beti ez, baina, zulo horretan sartzera naiz iritsi. Enek esango igual hau Uranium hau azteko aproposena da nik, da igual gehiago ez, ja saletu entxat zuzen dute. Baina, bai, izenleik aukeratxu bet. Batez bet doako dalako da horiana, bazkeni hartzezu. Bai, doako da, Steam Deckian ibiliko da. Hori da, hor aukeri politxeiko zuen txet. Bai, pentsatuko. Baitza beste joku bat, ez? Estil ontara ez, baina baita saliek egindako joku bat, izango zen Clone Hero izeneko jokua. Hau Guitar Hero betiko jokuaren klon bada, eta, lehen egonga komentatzen pixkat, ez? Lander, ni bere garaian zela esate zinuan, Frets of Fire, ez? Bai, eta hori basean joku bat, teklaua ez zinuala eta F-ko teklekin, jote zinuala Guitar Hero, hori, izango zen benetako Guitar Hero bat bezala. Honek, asko zitxura hobia dauka, esan behar da, eta, gainera moten da, ez? Inzekizula burrukak eta kiztonetako daukerak emoten da bela. Azkenean, benetako instrumentuekin beho leikela, komenta duzu. Bai, gideak eta dauz hor Discordeko kanalien, ez da errezan jartzi usteot, baina aukeri emoten da, bai, pasada bat da. Bai, a ber, karo, ez dakit ezagutzen dozun Ultra Star,
Ez? Ba, Ultrastar da izango zen SingStarren klon bat, Ah, bai. bitxu. Eta da super guai, itzen duzu Ultrastar jaitsi, dela doakoa, eta gero kantuak bilatzen dituzu paketetan. Ba, Ultrastarreko torrentak ero, eta igual, kriston kantu morzua, eta inkluso ematen dut tresnak, zuk zure kantuak sortzeko. Hemen be Orduan, bareño da, klon girogaz be antzeko hori da. gehiturri dekie, bai. Eta ez dakit egituria berdina izango da, baina, bueno, aukera baldin badago oso antzeko izango da. Eta kasu honetan izate zen, esarte zinuen abesti bat, MP3an edo, eta itxesoan bihurtze zoan MIDI formatura azkenean, ez dakit nola, bueno, sintetizatu bezala egite zoan kantua, ez? Berak erabakitze zoan tonuak zeintzu ziren, eta gero zuk erabakitze zinuen, ze puntutaraino simplifikatzen zinuen kantu hori, ba, azkenean jolasteko, ez? Ba, patxangeroagoa ipini edo, ez? Azkenean lagunekin jolasteko errezagoa, ero zailagoa. Claro, bai. Vale? Eta itxe zinuen, bideoklipa ibintzeko aukera zeukosun, musikakin, eta gero, karo, puntuazioak eta bere markak nun abestu, ez, jakitzeko. Kasu honetan, pentsatzen dut izango dela berdina, baina ze soka jo, eta gero ingo dozuna komplikatu edo simplifikatu, kantitatea eta ez, Hori botoien da, bai. kopurua gehituz kenduz. Baina, esatu, kriston aukera hona die, biak, bai, Clone Hero eta Ultrastar, gomendatzen dut da, gehien gustatzen jatzuena probatzera, eta gero hemen komentatzen duzuna, ez? Ba, Clone Heroan badarela talde desberdinen eundaka besti, kolaborazio ofizialak egin dituela, eta hori, ba, Dragon Force taldearekin adibidez badagola, ez? Abestiak. Bai, kurioso dela, ze berez Guitar Hero, bueno, Dragon Force edo Guitar Hero pitxek igual batera elkarregazen ziren ospetsu, ez? Zeuren kantak ziren, abesti ziren justo saienak horre joteko daulan, eta horrela txikin dabe azken batien Clone Hero honetan hau zebera. Jo, baina, ze ona, erak egon badie prest, ez, hori egiteko. Bai, eta pitixo grabe bin batera, eta holako duguzak, ez dala honek pirateatu dozkue kantuak eta da hori, ez. Kolaborazio bat egiten dugu, guzartzen dugu, jode, ba, kistonetako... Azken lehen komentu dugune, euren abestiz ezagun eitxe badan jokuneri esker, gero hori saldungo dabe, bai, edo kontzertutara jungo da jentie, edo da nadalakoa, osea, hartu emon hori da beti. Beste mentalidad bat eukitzea. Hori da. Hori da, eta bueno, hori. Zailtasun mota desberdinak, bai. Erronka ez dala pila bakarrik bat. gitarrigaz, uste dukozela gitarri bajue, eta baterize be bai. Eta, karo, hori bestiaz, zela esan hori? Hori bazeban rock band, ez? Rock band be bai egote zan, bai. Eta gero Rocksmith zan gitarrigaz, benetako. Eta zan benetako gitarriakin. Hori da. Hori da. Rock banden uste abestu behitzen dule, ez? SingStarren moduen uste dut. Enaigo goratzen zan abestu, baina bueno, hori zan bateria, bajoa, gitarra, dana batera. Azkenean zan talde bat egitea, pentsatzen dut abestu, bai. Bai. Eta, bueno, euskara ez laizter, ez? Hori da, eskaratzen gabiz Clone Hero, orduen laster joku honetara bertan oso ondo dagoela, eta batez be Guitar Hero guztetan badatxun oso politxe dela, laster euskeraz eskantziko aukeri eukiko dugu. Ba, notizia politzak. Hoi jarria nahiko modan, ez dakit ezagutzen mazuen Damian, zelan da, trombone champ edo ez da izan etzen dan. Dala tromboiegaz, ikusi dozuz bidizioak. Ba, ikusi dut, manimetat ikusi dut, ez dakit zela esan, komedia moduan, Bai. Oso saia dala bezala, ez? Bai. Eta, bueno, imaginatzen dut. Ez da antzeko rolloa, baina nik uste saguegaz dala gora eta bera jarretxu bizuzela, ez? Nota batzuk. Hau azkenean da Ultrastar. Tonuak soia igotzen ero geisten, eta sartu dituzu bere momentuan, goian ero behian. SingStar berdina da, azkenean. Hori da, abestu biherri nik uste dut saguegaz dola abesteri parik. Saguegaz, baina, bueno, jendia jotzen da tromboiakin bai. Badeko enjebe bai, olako, bai. Benetakoakin. Putxen da, bai, baina nik uste dut berez holan dala, Nauzu segure, bez? Soinuakin bai izango da, pentsatzen dut. Igual bi aukerak egongo dire. Baina itxura hona, bentsete horpe komunidadi egoten da bere kantak sartzen eta holan, eta itxura hona deko barra batxu dago bentset. Ez que joko honek nire ustez bentsa personalki die lagunekin elkartu, afaldu, eta barre batzuk. Hori da. Urrengo jokue antzeko kasu da, lagun batzuk batu eta barra batzuk botetekoa. Sonic Roboblast B kart, izen hori deko bai. Oneri buruz gabiz, dala Mario Karten klon bat, baina Sonic egaz, ez? Bueno, Sonic ekuidez beha lasterketa jokuek, Sonic R eta alakoak. Baina kasu honetan ja da kartakaz eta formatu klasikoa esango dugu, ez? Kart racerrana. Kurioso da, Doom klasikoan originalan motor grafikoa hartute dau
sortute. Beste joku dau Sonic Roboblast 2 dala berez, hau da Sonicen plataforma joku bet, baina Dumegaz beba haien je, eta hortik jaizezan hau bestie kartan joku ez. Igual da, gaur aipatuko duzun jokuen artetik nire favoritoa, benetan, oso ondo dau, batezen Mario Kart sali bazaren. Egun bat zirkuitu dukoz berez, pasada bat, gero deskarratzeko piloa bai, komunidadeenak eta tanetan topiko dugu, dekoguz Sonicen maila klasikoak, baina gero bai, personako zirkuituak, Dumeko zirkuituek, Marioen munduetako zirkuituek, orduan, Daytona dago adibidez, Daytona zirkuitue bere... Kriston komunidadea dauka atzetik. Bai, ze deko komunidad pasaba dana. Berez joku spriteek da adibidez, adibidea jartzearen. Gero komunidadek egin deuz, modeloak irudimentzinotan bebai, pertsonai pilo batena, deskarga aldizenanak bebai, jokuen berez ez dauzenanak. Orduen, eske dau kolako komunidade superpotente bat, igual, jolasten baino gehiago sortzen da bizena, baina gero jolasteko bebai dago, Oso zorua da, ez? Esaten dute, grafikoki ja ikartzen da, daukala, motoriak urte batzuk, eta... Baina berez armatxo edeko, bai, Bai, baina alatabe olako komunitatea ondizia aukitzea, bai, ez da git, sineste zina da. Eta hori oso ondo dauz, online jolasteko, alda jolastu bakarrik, baina ez teko koparik ez olakorik, ez? Uste dute erlojupekoa dauzela, eta listo. Baina gero aparte online jolasteko nahiko komunidade politxedeko, zerbitzarizek propisoak dauz, gero horretan, adibidez, Half-Life eta Counterren pasatzen moduen, bakoitzak bere berezitasunek eukin aldeuz, edo objektu berezizek, modelo berezizek, sartze zara zerbitzari horretara, bakarrik deskarretan dutxuz, gero bertan zauz eurekaz, ez? Igual soinu berezizek eta olakoak, oso ondo dau, hau bedoakoak, buenetan adire doakoak, ez? Azken batien. Baina, deitzen badotxun, batezen Mario Kart batera jolastu gure basun pezen, kristona. Jode, eta berez web bat dauka, plataformaren batian eskaintzen dabe... Dekie usteot foro bat dala, honek alabija usantza dabiz. Eta bertan deki dana deskarrateko, oin gitxi da, oin hilebete usteot, bertxino bat esatara bilen, urte bete edo esaratara barik egon hostian. Eta igual, GitHuben deki bai euren hori, launcherra. Osa, bertatik bajatu, errezeuk ikusi topetako, Sonic Roboblast 2 kart jarritxe Googleen errez batin topiko duzu, Eta hoize, benetan, probeti merezi dugu, eta batez be online komunidaden sartzi ez, oso roi hona dau, ez da oso errezan jolasteko, baina gero truko arrapendasunien ikusten duzu zelan funtzionetan daben, eta oso ondo dago. Bale, jode, bai, itxura hona, ez? Erakargarri bentsat, batez ere zirkuituena eta komunitateana. Bai. Eta azkenengo joku bezala, Mega Man Maker izango zen, azkenean Mario Maker bat Mega Manekin, eta ni Mario Makerren asko ez nahi zibili, baina, ezagutzen duten, azkenean da, mailak ez, nahi dozun bezala zuk sortu, partekatu, eta jokatzeko aukera daukazu. Joko ontara. Orduan, online komponente hori be potentia izango da. Bai, eta honetan, joku honetan be pasada bat da, Osea, Mario Maker teko zuburuen, Mega Manegaz da bardine, osea, zuk zagu egazkazu honetan, hori, ez da bloki sortzen zoaz, maila nahi duzun moduen, etxaile jartzen, oztopoa jartzen, eta gero hori... Berez oso zaila da, jokua, ez? Bai, gero... Historikoki... Bai, gero ondo dauz, zuk aldozu, adibidez, saltasun maila aldozu definidu zure pantaien ezelakoa dan, eta gero, maila horrek igon eitzen dozuz, komunidadien, partekatu eitzen dozuz, eta gero aldabe jentik aldeu bilatu badibidez. Gudot, maila errez bat, 5 minutzutik azpikoa gainditzeko dana, eta Mega Manegaz jolasten dana, igual Proto Manegaz, edo ez dakiz zer. Eta biletzaile duzu... Kasual jolasteko, kriston aukera ona. Eta kontrara, bai, gure basun zoramen bat, eta oso gatzaizetie, aukeri diko zube, bai. Bai, igual nigan pentatzen egon gehiago. Aproposa da honetarako, bai. Beretan, honebe komunidade super injartxu deko, eta azkenengo hilabetietan egunerak eta pila jundirataten, eta gose asko gehitzen, dekozuz Mega Man bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 eta 11 elementuek, etxai nagusizek, abilezizek, mapatako girotxik eta holan, pasada bat, zoratxekoa da. Nik uste Capcom berak atara eskero beholako joku bat ofiziala, ez palagoeto egingo, benetan, Jode. Eta honen ez dira kejatu. Ez, kasu honetan ikustu halko zela keje, ze hoia bai dela sarratzekoa, baina webgune ofiziala eki, Mega Man Makerrekoak, eta bertatik alda bajatu azori. Ez que, bai, eta igual beste ikuspuntu batetik hartzen baldin bada, ez? Igual urrengo proiektu baterako ero, erekin alko biene,
Algo esan naizen joku ofizial bat, lasai, oso ondo edo, pasada bat da. Ja, Gero ja. adibidez, guaideko Mario Maker egokitzen moduen, Amsa Island ditzen, baina, bueno, egotezan aukerie 10 maila jolasteko jarraizen, Aha. mundu beti izango asan moduen, hausasa jartzen dutxu zen, eta hori ez da, buru izan 10 pasetie. Hemen Mega Man Makerren be antzeko gauza bat dau, Willy Challenge ditzen dana, eta kaso horretan balduzuin lehen aipatu dutena, ez? Alduzu erabaki zailtasune, iraupena, eta gero horren arabera jartzen dutuz ez dakizen bat maila, eta horrek gainditzi da helburua. Puntazo, Lander. Ba, nik uste dut, astero bezala, geratu naizela, goguakin, Danian ibiltzeko, ez dut eukiko astirik, baina Dara modu gauz- esabiz horre. gauzatxo batzuk, bai, uste dut gauzatxo batzuk estindekera etorriko diela, hor komentatu ditugunak, eta pena handiarekin, baina uste dut denbora agortu jakula. Orduan, ez dakit, nere aldetik agur bat eta mila esker entzuten eta ikusten egondan jende guztiari, eskerrik asko Twitchekoei, naiz irrateko entzulei eta txapakoei. Hori da, ez da, gero guala maitzeko esan, normala da moduen irratzaioan titulu dana jarraitzi ez da arreza. Orduen gamerantxia.es webgune izartu neskero, bertan topeko dozu ez, komentu dugu zen gauza danak, eta igual errez hautala saiz autopetako be, hobeto ez da. Hori da. Daukuzue, baina oso ondo azalduta, albisteak, bideoak, irudiak, danetik, informazio guztia, eta era txukun eta simple batean ipinita. Horize da, holantze besterik parik, ondo ibili, asko jolastu, eta urrengo astien egongo gara. Agur!